Zaratamoko eskolan lehenengo hiruileko bukaeran beti egiten da Gabonetako azoka. Eta orduan gurasoek erosten dituzte produktuak, barazkiak, frutak, eta gero ikasleek dana antolatzen dute, saltzen dute, eta darapur bat jai giroan egiten dugu. Umeak ia guztiak etorten direz beti, eta familia asko, aitit eta mama gehienak. Eurek erosten dozkuez produktuak, eurek ataraten deurie gero probetxue honetatik guztietatik. Nik esango neuke frutak eta barazkiak beharrean horratxan dauzen bizkotxoak, tortillak, pastelak, hori saltzen da ondo. Hau ez da bakarrik Zaratamoko eskolak antolatzen, besopean guraso elkarteak antolatzen du ere, Zaratamoko udaletxeak eta baita Frutaz Zelaia eta autobusez Blanco Respaldizak ere laguntzen gaitu.